Nafarroako iparraldean dago Pirineoetan, Aezko eta Zaraitzu ibarretan hain zuzen ere. Hemen pagoak nagusitzen dira eta kopuru txikiagotan izeiak eta kalitatezko larreak badaude ere. Lur eremu handia izanik abereak elikatzeko, eiza egiteko eta egurra ateratzeko erabili izan da betidanik. Ezabiltzate oker, janjeka saioa duzuelako orain ikusgai. Hori bai diferentzia nabarmen batekin, orain arte gure herriak izan badira gure abiapuntu, gaur ordea Iratiko Oihana izango dugu hizpide. Balio natural eta ekologiko handi hau izango dugu aztergai hurrengo 20 minutuetan. Bueno, Mikel, zemuz? Arratzalde, ongi. Hementxe gaude Iratiko Oihanan, Otxabitik etorri gera, 25 kilometro gutxi gora bera, eta bueno, eguraldi oso ona, eta konta eguzu pizkat hemen zer aurkitu dezakegun, ikuspegi oso onak, panoramikak itzelak. Bai. Bueno, hau da Iratiko Oihana, eta ikusten duzuen bezala, pues, zuhaitzez beteri dago, orain gainera oso ongi ikusten dira zuhaitz garrantzitsuenak, alde batetik izeiak, ilun horiek, eta beste aldetik pagoak. Udaberrian jartzen da superpolita, baita udazkenean ere. Bueno, eta Oihana honek baditu 17.000 hektaria inguru. Eta 4 eskualdetan kokatua dago. Printzipioz alde honetan, estatuan badira Zaraitzu, Nafarroan Zaraitzu ibarra eta Aezkoa ibarran. Eta beste aldean, Zuberoan eta Zizen. Eta Laubaiaren artean, hor dago honen kudeaketa eramaten da lauen artean, ezta? Bueno, esaten dute Europan oso garrantzitsua dela, zeren bada pagoz eta izeiez dagoen handienetariko bat. Alemaniako Oihana beltzaren nahiko ongi konserbatua oraindik, eta hola da. Aukeratu duzue, pues... Egun bikaina. Egun bikaina. Bai, somatzen da, konta eguzu pizkat, ez da egite, ona etortzeko edo gerturatzeko bi sarbide desberdinak daudela, ez? Bai, badira bi sarbide, bat errepidez, Otxagabiatik ona. Etorri garen hau. Tokitik, 24 kilometro terdi. Eta gero beste sarrera badago Orbaizetako herritik. Hori Aezkoa, osea, Zaraitzutik eta Aezkoatik. Eta bi sarreratik ailegatzen zarete Iratiko Oihana. Hori alde honetatik, zeren beste aldetik ere badira sarrerak. Badira sarrerak. Zubero aldetik ere. Horretaz aparte, bueno, ez dakit bisitariak etortzen direnean nondik datozen gehien bat, bueno, zenolako intentzioak duten, asmoak ona etortzerakoan, zerbait ezagutu nahi dute horrela bereziki, ez dakit. Bueno, pues bisitariak gehien bat etortzen dira Euskal Herritik, ez? Euskal Herritik batez ere, eta gero, estatu mailan, pues gehienak badira madriegoak eta katalanak. Eta baita Valentziatik jende asko dator, gero inguruko probintzietatik edo komunitateetatik, Aragoi eta Errioxagatik ere, horiek printzipal. Gehien bat etortzen dira udan, uztailaren erditik, abuztuan ere, eta gero udazkenean jende pilo dator, batez ere asteburuetan edo zubietan. Udazkenean oso polita jartzen da hau. Eta gutxiago udaberrian, eta hori nik uste du jendea ez duelako ezagutzen. Zen udaberrian bada... Primeran ibiltzeko eta... Horren arira pizkat ibilbide desberdinak daude, ez? Uste eta 15 bat edola eta ibiltzeko eta hola, bueno, sasoia egotekotan merezi du, ez? Pizkat hemendik igarotzea edo. Bueno, hona etortzen den jendea ezagutzen du Irati entzunez, ez? Eta hemen zertarako etortzen dira, batez ere lasaitasun bila, ez? Hona etortzen da jendea paseoak egitera batez ere. Eta paseo egiteko prestatu dira bai Aezkoan eta bai Zaraitzun 15 ibilbide, badera luzeagoak eta motzagoak, umentzako edo gogorragoak ere. Eta beste aldetik orain aurten irekiko da
Nafarroan izango den lehenengo BTT zentrua, homologatua, esaten badugu esan nahi dut. Eta zentro honetan izango dira 11 ibilbide ere, sendero BTT eta balizatuak. Horrek esan nahi du, badaude markatuak jendeaz galtzeko eta guzti hori martxan jarriko da berehala. Horretarako, BTT zentro hau egin dugu proiektu baten bidez. Proiektu hori da interregional edo interreg, eta horretan sartu gara edo parte hartu dugu bai zuberotarrak eta bai zaraitzuarrak. Ze helburua dauka proiektu honek? Proiektu honek daukan helburua da bi aldeak lotzea, komunikatzea, harremanak estutzea. Eta horretarako zenbait ekintza egin ditugu. Horietariko bada, zuk esan duzuna, ibilbideak, batez ere, bada ibilbide bat bi aldeak lotzen dituena, 10 kilometro inguru, eta horri izango da airean dago museo bat. Hor izango dira zenbait gauza lehengo lanak, hemengo Iratin egiten ziren lanak, olako maketak. Berreskuratu edo. Eta jendeak ikus dezan ze egiten zen hemen. Hori alde batetik, gero beste ekintza batzuk egiten ditugu elkarrekin, orain irekiko dugu webgune bat Lau baiaren artean, edo zenbait ekintza, jendea handik etortzekona, eta elkartrukeak ere, eta konta dezaket. Hainbat eta hainbat gauza, ez? Komunikazioa ezinbestekoa da, ez? Horrelako lekutan ere, pizkate, ospea edo fama emateko, edo zein lekutan, ez? Beti izan da harreman asko, bi alden artean, bai hartzaiak, edo egurra lantzen zutenak, beti izan da harreman asko. Harreman asko. Eta nahi duguna da berreskuratu. Berreskuratu eta indartu, suposatzen dut ere. Eta, pizkat zer esan ditzaguzu pizkat hemen gauden kokaguneari buruz, edo gure aurrez aurre dugune Iratiko etxeei buruz? Hau behar dira Iratiko etxeak, eta lehen hemen baziren guarden etxeak. Bazen etxe bat, eta hor bizi ziren bi familia, basozainak, eta bere lana zen, mendia zaintzea, ezta? Hemen egiten zuten bizitza, eta urte osoan hemen bizi ziren. Bazuten baita maistra ere. Eta gero ja desagertu zen, edo gelditu ziren ruina horiek, eta nahi zutena zen hau berreskuratu. Taberna jatetxea ireki zen lehen guztaian, eta baita goian izango da, bada areto handi bat, horren nahi duguna da, edo berehala irekiko da, esposizio permanente. Hori izango da betiko esposizio bat, eta hori aurkituko duzue, hemengo ohiturak, hemengo lana nola bizitzen da, eta nola bizitzen lehen Zaraitzun eta Iratin, egurra eta urarekin lotutako ohiturak, eta beste aldetik, badira ere beste gela batzuk, edo beste leku batzuk, posible den ikerketak egitea, edo zen ekintza sar daiteke. Eta atzeko etxea ere lehengo ikuilua zena, hori ere, bada biltegia, baina hor ere nahi dugu BTT zentrua hor izango dira dutxak. Egoitza moduan edo. Egoitza, bizikletak alokatu edo konpondu eta gauza horiek. Eta gutxi gora bera hau da hori Iratiko harrera zentro bat. Beste aldean, Iratiko txaletetan ere, bada olako zentro bat, eta bion arteko lotura nahi dugu bide honekin. Mila esker denagatik, eta gure bilbidea segituko deu, eta ondo izan. Koldo, zemuz? Kaixo, Iban. Hementxe gaude, zuen Iratiko oianan, badakigu 3 edo 4 zatidan pizkate banatuta dagola, baina pizkate orokorki hitz egin eta gero gustatuko litzaiguke pizkate hitz egitea eiza eta arrantzari buruz oso importanteak dielako hemen, ez? Ados. Pasaden urteetan agian nik esango nuke askoz importanteagoak izan zirela, batez ere arrantza. Gaur egun arrantzarekin
arrantzazale asko desagertu egin dira, ez? Esan edo, ja zarrak ez dute arrantzatzen, eta zaletasun hori ez da berriz gurasotik seme-alabera pasatu, bai, gutxienez, bailara hauetan, horrek ere, noski, badu zerikusirik gero eta arrantza gutxiago dagoela. Zergatik dago gero eta arrantza gutxiago, bueno, pues, hor badago kontrobersia asko, baina alde batetik ezin da ukatu, aldaketa klimatikoa horretan ere badu zerikusirik. Urak gero eta beroagoak baldin baden dira, amurrain gutxiago izaten aldira, ze oksigeno gutxiago izaten du urak. Aizkoako kasuan, irabeko urtegia mina handia egiten du. Energia hidroelektrika sortzeko erabiltzen da, eta azkenean dira gauza ekonomikoak noiz botatzen dut ur gehiago edo gutxiago. Eta internetez begiratzen alda, nola kaudala hemen dago, eta grafikan batean kriston ura botatzen dute, eta berriz jaitsi, eta hori amurrainarentzat da kaltegarria. Askoz oso kaltegarri bai. Komeriak beraz arrantzaren aldetik eta ehizaren aldetik zer esan dezakegu? Ehizari gehiago badaude arrantzale baino bai. Ehiza egiteko Nafarroko Gobernuak ematen ditu zenbat baimenak, medalla batzuk, bai, eta orduan momentu horretan duen kotua gestionatu behar du hori. Adibidez, pasadun urtean, nire Bailanan, Aezkoan, 70 orain ehizatu ziren, eta 30 orkatz. Eta basurdentzat ere bada kupo bat. Kupo hori betetzen denin, ja ezin da gehiago arrantzatu. Eta ugaritasuna aurkitu aldo dezakegu animalien aldetik, zenbate animali aurkitu dezakegu hemen? Bueno, hemen iratin, zorionez, esango nizuke, badugula denetarik, hartza eta otsoa ez ezik, dena dugu. Beste guztia den dena. Ia den dena, bai. Badugu oso espezie babestutak, Pirineoko desmana bezala, adibidez okil gibel nabarra, okil mota bat, bakizu, egurra zulatzen duten horietako bat, eta landarediaren aldetik ere baditugu zenbait gauzak bakarrik iratin aurkitzen aldirenak. Zenbait liken, zenbait landare, herbaziak eta... Hori, animalien edo ez dakit landarerien aldetik, orain gustatuko litzateke pixkate begiratzera beruntz, hemen ikusten ditugulako, harri asko, ez? Eta pixkate harriak dira hemengo, ez dakit, osagarriak edo, pixkate iratiko janaren estruktura mantentzen dutena edo, naiz eta baiera desberdinetan, harri desberdinak aurkitu. Bai, hola da, geologia pixkat ulertzea oso komenigarria da, gero gainean dagoen guztia ulertzeko, zergatik hor dagoen. Adibidez, depende ze geologia dugun, izanen dugu landari bat, eta depende ze landare izanen dugu animali batzuk edo ez. Eta azkenean hor dago gizakia. Hemen begiratzen badugu, ikusten aldugu hemengo marrak, hau da flitz ozeanikoa, hau aurkitzen aldugu modu batean, Zumaian, horren famatua dela, eta aldiz berean duela 60 milioi urte hau itsaspean zegoen. Hau itsaspean formatu egin zen, eta hauek ziren limo, lokatzaren geruzak, kontinentetik, hau bat ziren irla batzuk, irlatik itsasora jaisten zena, eta denborarekin eta beroarekin harriz bihurtu egin direnak. Baina berriz Aezko aldera, asko zarragoa ziren, duela 350 milioi urte Aezko aldera bat ziren koral arrezife batzuk, eta gero berriz desagertu ziren, sortu ziren irlak, irlak ja, zanpatzen altzirenak, bai, eta orduan aurkitzen alditugu oso harri ezberdinak. Hemen justu irati hemengo partean izanen zen flitz, nahiko puskatuta, tufa puntu batekin, eta horrek adierazten du hori, bere lehen aldia, hau itsasoa zela. Bueno, Koldo, mila esker gure jakimina azetzeagatik, eta hori bat izan da zurekin, hemen solasten egoteagatik. Bale, eta beste bat arte eta ondo izan. Bale, agur.
Paregabeak itzelak dira aurrez aurre ibilbide honetan ikusi ditugun ikuspegiak eta panoramikak. Altxor hauetaz hobeto gozatzeko, ibilbide jakin bat ezagutzeko bidean gaude. Bertan, oihan honen eboluzioa ikusi dezakegu. Abiatu gaitezen ba. Bueno, Joserra, zemuz. Arratsaldeon, ongi. Oso gustora gabiltza hemen, zuen oihanan edo iratiko oihanan, gora eta bera, eta bueno, orain azken elkarrizketa honetan gustatuko litzaiguke jorratzea pixkat basoaren ustiapena, ez? Bueno, hemen akatsa zabaldua dagoela, hau baso erabat naturala dela eta ez da horrela, baso humanizatua dago. Hau ustiatu eginda betidanik. Lehen egurra zaila zen ateratzeko eta ateratzen zuten ibaiekin, erreketatik. Orain egiten da kamioekin. Tartean ibili zen garai batean kableekin ere ateratzen zela, baina betidanik ustiatu egin da. Salbu espen bakarra dugu reserva integral batean Lizardoia izenekoa, hor ez da ustiatu, baina da eremu txikia. Hor mantentzen da ukitu gabe. Bestea dago nahiko aratua, badago plan forestal eta jarraitzen du arauekin. Ustiatzen da, baina beti modu jasangarriaz. Orduan, basoak ekoizten badu 1000 metro adibidez, ezin duzu 1000 metro baino gehiago atera, metro kubo. Horrela mantentzen duzu basoa eta etekina lortzen duzu. Eta hori dago arautua iaia mende bat. Berreskuratzen dira planak, egiten dira 12 urtetan behin edo berriro berritu plana, baina horrela dago. Orain gainera, Natura 2000 sarean gaude, eta horrek jartzen du baldintza gehiago, adibidez gorde behar dela zuhaitz hilak, zutik, edo eroriak, mantendu behar da egur hila, ze oso ona da ekosistemarentzat, hori hor babesa hartzen dute zenbait animalia, zenbait, eta gainera elikagaia, guk ikusten ez ditugun animalientzat ondjoak, deskonposantzaileak, orduan aberastasuna ematen dio ekosistemari. Eta horrelakoetan irati da berezia, zera eremu zabala eta baso heldua. Normalean beste lekuetan zuhaitzak dira gazteagoak. Begiratzen baduzu, nabaritzen duzu, zen ustiatuta dagoen lekuetan normalean ikusten duzu ustiak eta horren aztarnak, hori bideak edo zuhaitzak homogenoagoak direla, denak adin berekoak edo hori egiten da garbiketa selektiboa, baina batez ere gero eta hobeak, gelditzen dira zuhaitz hoberenak, hori zuzenenak eta hori nabaritzen da. Eta ukitu gabe dagoen lekuan, adibidez mendilatzen reserva naturalean, edo reserva integral horretan Lizardoian, hori ez da ikusten. Bada denetarik, nahastuak daude, zaharrak, gazteak. Eta animalien aldetik, ez dakit, abeltzantza ere badaka bere zerikusia edo, ez dakit, bere importantzia hemen, ez? Bai, izan dira hemen bere ekonomian bi iturriak, basogintza eta abeltzantza. Eta abeltzaintza hemen dago betidanik hori, neolitotik badirudi, kendu zutela ziurekin zuaz, goiko tontorretan basoa. Eta orain bortuak, esaten dugu bortuak, dira belardiak, ordokiak, eta batez ere udazkenean, herriko jendeak ekartzen ditu behiak, zaldiak, ardiak, transhumantzia egiten da ere, negua pasatzeko gardeetan, orduan leku aberatsa da eta mantentzen da animalia daudelako aberengatik. Desagertzen badira abereak, desagertzen dira larre horiek. Basoa igoko zen iaia horiraino. Eta pixkate, nola ikusten duzu hurrengo urtei begira abeltzantza eta basogintzaren aldetik, ez dakit aurrepausoak hemen behar diren, horrela mantendu behar den? Hemen diru laguntza behar dugu, hemen leku bakartia gaude eta urrun gaude lekuetatik, orduan ekonomia aldetik laguntzari gabe zaila, da mantentzea, abeltzaintza, basogintza urte txarrak pasatu ditu, orain badirudi suspertzen ari dela edo. Pixka bat. Eta abeltzaintzan ikustu ez bada diru laguntzarik Europatik edo hori, justu. Zaila, bai. Eta gainera baldintzak dira gogorrak, hemen aurten negu honetan pasatu dute bordetan oso larri janaria eramateko, iristeko bordetara, bai, da. Lagundu behar da, bestela bezalatzen da, bai. Akabo. Bueno, Jose Ramon, mila esker, zurekin edo gurekin egoteagatik pizkat hemengo jakinduria edo zetasunak helarazteagatik eta beste bat arte.
Emanaldi berezia gaurkoa herriskak alde batera utzi eta keinu bat imintzio bat egin diogu gure naturari, Iratiko Oian Arajoz, 3 elkarrizketa interesgarriak leku honek duen izaera eta nortasuna erarazteko modukoak. Hemendik gomendatzen dizuegu ona gerturatzea, merezi baitu eta esanak esan, hurren arte ondo izan, aio!